Bart eta gaur goizean egin die Guardia Zibilak galdeketa Herrira plataformaren aurkako polizia operazioan atxilotutako 18 lagunei, baina erantzuteari uko egin diote. Animo ondo daudela esan digute abokatuek, tratua une oro egokia izan dela eta ez dietela salbuespen neurririk aplikatu. Tratu txarrak jasotzen dituzte egoera horretan pasadian ia denek eta kasu horretan nazioartean ere estatu espainolak jaso dituen bat abisu olako egoerak bertan bera usteko. Guardia Zibilaren galdeketaren ondoren auzitegi nazionalera joan dira abokatuak sumarioa eskuratzera, epaileak gaur altxabaitu sekretua. Berau aztertu ondoren ezagutuko dituzte zehazki atxilotu bakoitzari inputatzen dizkioten delituak. Estatuko fiskal nagusiak polizia operazioa defendatu du. Actuaciones que ha iniciado la Fiscalía de la Audiencia Nacional con base legal. Eta legetik kanpo inor ez dagoela ohartarazi du.